Eguerdion. Zuen fedea bizkortu eta berritu nahi duzuen guztiok, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi, ongi etorriak. Aldatu, berritu, aurreratu, garatu, hazi, gaur aspertu gabe erabiltzen ditugun hitzak dira. Ta gaurko gizakiaren izakera adierazten dute dudarik gabe. Teknika berriak, azterketa etenik gabeak, produkzio bizkorragoak, gizakiaren barruko gosearen adierazgarri dira. Iritsi nahi duen helmuga ahazten duenean, bakarrik aldatu eta berritu daiteke gizakia. Etorkizun hobe baten itxaropena galdu ez duenean. Ohiturek, betiko erak eta bideek hausten dute gizonaren helburu hori. Gure barrua aldatu beharrak eta nahiak ekarri gaitu otoitzaldi ontara. Erne eta adi jarrita, ekin dezaiogun berrikuntza honi zutik garrita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure anaia eta gure jaunaren grazia eta pakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Garizumako bigarren igande honek Tabor mendira eramango gaitu. Han argiaren esperientzia bizitzera. Hasi dezagun ospakizuna gurutzera doan Jesusi begira. Eska diezaiogun gure leialtasun ezaren barkazioa. Aitortzen diot jainko guzti zahaltsuari eta zuei ere bai nire senideoi. Bekatu egin dudala gogapen, hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bekatari naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria beti birginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai ene senideoi, otoitz egin diezaiozuela nire alde jainko gure jaunari. Erruki dakikula jainko guzti zahaltsua, eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki,
egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zeure seme maiteari entzuteko esaten diguzu. Emaiozu gure espirituari zeure hitzaren janaria. Gure barne begiak argiturik, zure aintza pozez ikus dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoak hitz egiten ez badu, inork ez dio erantzuten gure beharrari. Entzun eta adierazpenak ikusi nahi dituenari erantzuten dio Jainkoak. Adierazpenak ikusten ditu Abrahamek eta ziurtasuna sortzen zaio barruan, hala esango dugu hasiera liburuak. Dios se compromete con el que cree y espera. Escuchemos la alianza que Dios hace con Abraham y sus descendientes. Hasiera liburutik. Egun haietan jaunak kanpora aterarazi zuen Abraham eta esan zion. Begira zerura eta konta itzazu izarrak ahal baduzu. Eta gainera esan zion. Horren beste izango dira zure ondorengoak. Abrahamek sinetzi egin zuen jaunagan eta jaunak zuzentzat hartu zuen. Eta esan zion, ni naiz jauna, kaldearren ur hiritik atera zintuena, lurralde hau zuri jabetzan emateko. Abrahamek esan zion, Jainko jauna, nondik ezagutuko dut lurraldera jabe izango naizela? Jaunak erantzun zion, elkar iezaizkidazu 3 urteko txahal bat. 3 urteko hauntz bat, 3 urteko ahari bat, usapal bat eta usakume bat. Ekarri zituen Abrahamek hauek guztiak eta erdibi egin zituen, eta puskak bata bestearen aurrez aurre ipini. Hegaztiak ez zituen erdibitu. Eguzkia sartzean lozorroan murgildu zen Abraham, eta ikara handia sartu zitzaion. Eguzkia sartu eta ilun beltz egin zenean, labe bat ketan eta zuzi bat sutan agertu ziren, eta abere zatien artetik igaro. Egun hartan jaunak agintzari hau egin zion Abrahami. Zure ondorengoei emango diet lurralde hau, Egiptoko ibaitik hasi eta Eufrates ibai handiraino. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jauna dut argi ta salbame. Denok, jauna dut argi, ta salbame. Jauna dut argi eta salbamen, nor ni beldurtu. Jauna dit bizia babesten, nor ni ikaratu. Jauna dut argi, ta salbame. Entzun jauna deitegi guzut, errukin itaz eta erantzun. Bihotzak esaten dit, ea bila ezazu
jaunaren aurpegia. Jauna dut argi, da salvame. Jainkoarekiko zintzotasuna ez da ideia huts bat, errito eta jokaera edo zeremonia batzuen kontua. Fedearen muina eta euskarri itxaropena da. Ser cristiano no es cuestión de unas prácticas y ceremonias. La fe es espera y esperanza de un mañana mejor para el que sufre. Así les dirá San Pablo a los de Filipo. San Pablo apostoluak Filipoterrei egindako gutunetik. Senideok, izan zaitezte nire antzeko, eta begira nigan duzuen ereduaren arabera bizi direnei. Izan ere, asko dira Kristoren gurutzearen etsai bezala bizi direnak. Askotan esan dizuet eta berriro diotzuet, orain malko artea. Horrelakoen azkena hondamendia da. Sabela dute jainko, beren lotzarietan arrotzen dira, eta lurreko gauzetan bakarrik pentsatzen dute. Gu ordea zeruko hiritar gara, eta handik itxaro dugu salbatzailea, Jesu Kristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputz ezer ezau, bere gorputz aintzatzuaren irudiko eginez. Gauza guztiak bere menpe jartzeko duen ahalmenari esker. Horrela bada, ene zenide gogoko eta maiteok, nire poza eta nire koroa. Iraun ezazue horrela jaunari leial, maiteok. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Goitik dator Jesus onartzen duen ahotsa. Gertaera eta adierazpen harrigarri eta distiratsurik gabe. Jainkoaren adierazpenak onartzen dituena, Jesusekin bakarrik geldituko da. Ez du mirari eta gertaera ikusgarri beharrik. Gaurko evangelioa entzun ondoren, Jesusekin bakarrik geldituko algera gu bakoitza ere. Jainkoaren hitza entzun behar dugu, jarri gaitezen prest eta adi zutik abestuz. Denok, zure hitzak jauna, mintzarekin, betorkit ni neuri, zeuk eslani. Zure hitzak jaso, nahi dut nik, nadin gerta, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintzazunik jauna.
Aldi hartan, hartu zituen Jesusek berekin Pedro, Santiago eta Joan, eta mendira igo zen otoitz egitera. Otoitzean ari zela, haren aurpegia antzaldatu eta haren jantzia zuri diztizari egin zen. Honetan, bi gizon harekin hizketan ari ziren, Moises eta Elias ziren, aintzatan agertuak. Eta hark Jerusalenen jasan behar zuen eriotzeaz mintzo ziren. Pedro eta lagunak logalez puskatzen zeuden, baina esnatu ziren eta Jesusen aintza eta harekin zeuden bi gizonak ikusi zituzten. Hauek harengandik aldegiterakoan, Pedrok honela esaten dio Jesusi: Maisu, bai ederki gaudela hemen. Egin ditzagun 3 txabola, bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Ez zekien zer esaten zuen. Hau esaten ari zela, hodei bat sortu zen eta estali egin zituen, eta hodeian sartzean beldurrak hartu zituen. Hodeitik ahots bat entzun zen: hau da nire semea, nire aukeratua, entzuiozue. Ahotsa isiltzean, Jesus bakarrik zegoen. Ikasleak isilik egon ziren, eta egun haietan ez zioten inori esan ikusidakorik ezer. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna, zure itzan jauna, bizitzan da, idanzu itzorren ahotsa da, zure itzan zeure Zakizkin zeure suda lamata. Fededun maiteok. Garizumako bigarren igandiako oihua dugu. Hau da nire seme maitea, entzun ezaiozuen. Bizitza iluna dela esatea, batzuentzat gutxitxo esatea izango da. Beste zenbaitentzat gehiegi esatea. Bakoitzak berea ikusten du eta ikusten duen erara neurtzen du. Ongi dijoak jeonarentzat, bizitza ez da hain iluna. Okertu zaionarentzat, bizitza oso iluna gertadakiguke. Bizitzak denontzat ditu, bere zalantzak eta ulertu ezinak eta saminaldiak eta gaixoaldiak eta harreman estuen austurak, eta beti dugu itxaropena sortzen duen argi beharra, argia behar dugu. Komeni zaiguna bakarrik entzun bai genezake, zoritxarrez, barruko errealitateari ihes eginez. Gaur, izakeraren eta mundu honen zentzua eta mamia bizi ordez, asmatu dugun mundu batean murgildurik bizi gintezke. Eta hor sortzen da, errealitateatik
ies egin nahiaren arriskua. Bihotza eta bizitza aldatzeko gogoa ere sortu dakiguke, baina bildurrak moteldu egiten du gure asmo eta gogo hori. Bidea ez baita erresa. Jesusek ere izan zituen bere krisialdiak gaurko evangelioak garbi esan digunez. Ez zituen garbi ikusten bere jokaera bideak. Ez zion ordea errealitateari ies egin. Bere aitaren borondatea ikusi nahi zuen. Eta borondate hori ez da manifestaldi zaratatsu, bulla eta istilu artean entzuten eta ikasten. Bihotzeko isiltasunera hitz egiten baitu Jainkoak. Eta jarraitzaileen arteko 3 liderrak berekin dituela, urrutiko mendialtu batera dijoa Jesus. Bakardadeko harreman gozoan ikasi zuen bere aitaren nahia. Jesusek eta apostoluen bildurrari Jainko aitak ematen dion erantzuna da, Jesusen aldaketa ikusgarria. Hau da nire semea, nire maitea, entzun ezaiozue. Eta argi horrek ilunaldiak onez eramateko indarra emango digu. Entzuten ikasi beharrean gaude, ikusten duguna ulertzen jakiteko. Izan ere, gure etorkizuna erabaki nahi luketen profeta asko dabil gure inguruan. Gertaeren arrazoiak irakatsi nahi dizkigute, jokaerak antolatzen edo okertzen saiatzen dira komunikabide asko, osasuna, dirua, arrakasta, boterea, irudia eta atseginkeria ezote ditugu gure zorion bide nagusi bezala onartu geuk ere. Bere bizitzari zentzu sakona eta jokaera zintzoa eman nahi dionak, bere bizikera zein iturritan asetzen duen ondo begiratu beharko du. Zein iturritan asetzen duen. Eta beti ere, evangelioaren erakutsia barruratu eta sakon aztertu. Borroka sozial eta kultura politikoen erasotzen dituten gure bizikeran, indarkeriek menperatu nahi duen gure gizartean, inoren laguntzarik aurkitu ezin duten milioika pertsonen egoeran, entzuteko jarrera dela, jarrera zuzena erakutsi digu gaur evangelioak. Jesusen irudi aldaketak bere bizitzaren zentzu eta esan nahia sakona agertu dizkigu. Pedroren asmo eta ametsen gainetik eta eguneroko errealitatearen aurrean ezin gindezke urrutiko mendian, agerpen harrigarrietan, otoizkiro gozoaren itzalean gelditu. Jainkoaren agerpenak eta esperientzia espiritualak lagungarri izango ditugu, Jesusi bere bidean jarraitzeko. Baina Pedrok erakutsi digu gizonaren betiko arriskua. Bai errezki gaudela hemen. Gure lasaitasunerako babes eta gordeleku egin ditzagun 3 txabola. Beti egin dugunarekin lasai jarraitzeko. Hoiek dira gaurko gizakiaren tentazioak. Gure erantzukizuna ahaztu eta salbamen eta askapen lan guztiak
Jainkoaren ardurapean utzten ditugu. Baina esan digu evangelioak menditi jaitsi behar da eta beharrean dagoenaren ondoraino hurbildu. Gizona zapaltzen duten indarkeri guztien aurka saiatzeko. Baina batek galdetu dezake, nola igarotzen da fededuna, jainkoaren babesean sinetsi ezinetik konfiantza osora. Nola? Jainkoarekin harreman sakonean saiatuz sortzen da konfiantza. Hau da, nire semea, nire maitea, honengan dut nik atsegina, entzun ezaiozue. Gure bildurrak banan aztertu beharko genituzke aurrena. Eta gero, Jesus bezala, aitaren errukizko eskuetan jarri. Une ederra, une hau geure buruari galdetzeko. Prestal nago honetarako. Prestal nago Jesusi entzuteko, aitaren errukizko eskuetan jartzeko prestal nago. Garizumak Paskoako argiaren aurrean jartzen gaitu. Tabor mendira erretiratzen gaitu. Geure fedearen aitarekin hitz egin dezagun. Bizitzaren norabideak argi ditzagun jainkoari galdezka. Eta gero, giza eskubideen aldeko borrokan, etxigabe jarri gaitezen laguntza eskatuz. Prestal gaude, jainkoari bere nahia eskatzeko eta berak erakusten digun bidean jartzeko. Hori da erantzun beharreko galdera sakona gaurko igande honetan, Garizumako bigarren igande honetan. Galdetu zeure buruari momentutxo batean, prestal nago Jesusi jarraitzeko, entzuteko, ikasteko eta jarraitzeko. Zein iturritan oinarritzen dugun gure fedea galdetu dugu lehen. Orain aitortu dezagun gure fede eskasa, baino jainkoaren laguntzarekin fedean saiatu nahi dugun hori. Kredoa esako dugu denok. Sinesten dut, jaungoiko aita ahal guztitun zerulurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar, Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egiten sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta horiatua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Senideok, Jesukristorengan daukagu salbazioa, bizia eta piztuera. Sinesmenez eta konfiantzaz aurkez diezazkiogun gure eskariak. Kyrie
bizi diren elkarte eta fededun guztien alde. Pazko argiak esperantzaz bete ditzan maitasun bidean aurrera egiteko. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Sufritzen ari diren guztien alde eta batez ere zapalduta bizi diren emakumeen alde. Pazkora begira, jainkoaren maitasunean sinetsi eta bizi duintasuna goza dezaten. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ukraniako herriaren alde. Lehen baileen pakea lortu dezaten eta beste herrien solidaritatea gertuan suma dezaten. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Eukaristia ospatzera bildu garen guztion alde. Gure fedea esperantzaz poztu eta senideak jator zerbitza ditzagun. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Erruki Zakizkiko jauna, eta pazkora bidean jarri gaituzunez gero, indartu gaitzatzu argiaz zure asmoak zerbitza ditzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egunon guztioi. Jakingo duzuen moduan, Arantzazuko santutegian elkarrekin bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxan 2014an Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko ekimen bat da. Hemengo gogartetxean martxoa eta urria bitartean 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei. Beraientzako inolako diru kosturik gabe. Eta egun hauetan aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere martxoan emango zaio hasiera proiektuari. Honek kostu bat dauka, jakina, eta laguntza publikoak jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egin ahal izateko. Garizuman otoitza eta barauarekin batera, ederra da pobre eta baztertuekin gogoratzea, eta horrelako proiektu bati diru laguntza ematea. Horregatik eliza honetan, Garizuman zehar, meza nagusian jasoko den dirua proiektu honetara bideratua izango da. Eskerrik asko zuen esku zabaltasunagatik.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, eskaintza honek garbi gaitzala gure pekatutik, eta santu egin ditzala zure fededunen gorputzarimak, Pasko jaiak ospatzeko gai izan daitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu. Jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ikaslei bere eriotza aldez aurretik iragarri ondoren, bere distira agertu zien mendi santuan, garbik jakin zezaten, legea eta profetak ere aitorle izanik, nekaldiaren bidez sartu behar zuela piztueran. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri, jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizila, Osana, zeru goienetan, bedekatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Zure gurutzen eta bizueraz, munduaren salbatzeko.
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabalturi dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Adiskidetzearen ezaugarri eta senitarteko batasunaren lokarri dugu Eukaristia. Jaunaren otorduko maira hurbildu aurretik, esan dezagun elkarturik berak erakutsitako otoitza. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zortunei, barkatzen diegunez gero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Eman guzu bakea gure egun hauetan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu errebetza, zureak osp eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zara gure bakea, eta bihotz damutuak Jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zute
kea elkarri. Jangoikoaren bildotxak, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxak, zuk entzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jangoikoaren bildotxak, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxea sartzeko. Baina esazuz bat. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Kanta dezagun. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Orain dezagun maitatu gintuela berak gurutzea. Maitasun utza da gure jangoikoa, benetan maitasun neurri gabekoa, guregatik semea galtzera jokoa, horra gizona orain jainko mailakoa. Ogi ardoa bedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Oroit dezagun maitatu gintuela berak gurutzea. Aitak bidali du Jesus gurutzera, beragan bota du gizonon galera. Horrela gu hurbilduz aitaren aldera, lehengo gizon galduok orain semegera. Ogi ardoa bedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Oroit dezagun maitatu gintuela berak gurutzea. Egin dezagun otoitz.
Misterio aintzagarriak hartu ditugunok, eskerrak ematen dizkizugu jauna. Lur honetan gaudela ere, zeruko ondasunen jabe egin gaituzulako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eukaristian, Jesusen gorputz antz aldatuarekin harremanean jarri gera. Berpiztean, gorputz aintzatsua eta antz aldatua hartu zuen. Eskaini zitzaigun lur berri bateko bizitzari hasiera emanez. Jesusen gorputz aldatua eta aintzatsua hartu dugu Eukaristian. Gure egoera apala itxaropen sendo bihurtuko aldu berak. Nahi duzuen arte, etxi, ez etxi itxaropen hor. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.